Eskerrak Luken eta Garazi ni baino asko zabilago ibili diren patinetan. Ze momentu politia eman diguten Lukenek eta Garazik, eta Garazik zeukan disgustu hori leuntzeko behintzat balio izan du, ezta? Batal honetan musikaren entzun dugu, musika protagonista izan da, eta batez ere bi talde. Alde batetik Gatibu, eta bestetik Berri Txarrak. Xelebrekeriak eta taldea pixka bat gehiago ezagutu nahi duzue? Batorri gurekin. 1, 2, 3, 4, guazen! Bueno, aste honetako momenturik hunkigarrienetako bat, Lukenek eta Garazik eman digute zalantzari gabe. Basakabiko pasilloetan patinatzen gauean biak bakarrik, ze polite izan den, Eta soinu banda, bikaina. Irudia ze polita izan den Luken eta Garazi elkarrekin patinatzen ikustea, ezta? Bestia ere ez da nola nahikoa izan. Berri Txarrak taldearen zaldi zauritua izan da ikusi eta entzun duzuen abesti hori. Kantu hori beraien azken diskoan infrasoinuak izeneko lan horretan kaleratu zuten. Eta Berri Txarraken ibilbidean utzitako ereserki edo mezu horietako bat, eslogan horietako bat ere, kantu horretakoa da. Niretzako berezia zara. Niretzako berezia zara. Niretzako berezia zara, niretzako berezia da, ez daukazu ezer, gauzak argi dituen, horak pilatu duen, zalantza. Despisteak denok izaten ditugu, baina zurik memoria galdu du. Azken urteetan gertatu zaion guztia, zast, desagertu egin zaio. Eskerrak jangelara sartu orduko, lagunak, benetako lagunak horri izan dituen, esperantzarako bidea pixka bat zabaldu. Lagunek salbatu dute zuri, eta zu konfinatuta egon zarenean nork edo zerk salbatu zaitu? Askok musika esango duzue, eta horixe musikak salbatuko gaitu, horixe da Gatiburen azken diskoaren izenburua. Gatibu, ziur nago, zuek asko ezagutzen duzuen banda dela. Duela 21 urte sortu zen Gernikan, eta ordutik disko pila bat kaleratu dituzte. Eta milaka eta milaka zaleengana oso errez iristen den banda da. Bertako abeslari eta liderra Alex Sardui da, eta aurretik Eskixu izeneko taldean aritu zen. Bera da izaten da kantuetan letrak jartzen dituena, eta beti esperantzara eta amore ez ematera animatzen gaitu. Kantu honetan bezalaxe, egurre emon. Eta emon, bizizeri egurre emon. Haze kantu puxkak ezagutu ditugun aste honetan goazenen atalean. Egurre emon eta zaldi zauritua. Horrelako bideo gehiago ikusi nahi balin badituzue, gu hemen gaude YouTubeen eta baita goazenen aplikazioan. Datorren astean abesti gehiago, ni banoa, jo! Gaztea.